Manez, ez duzu sekula exitorik izan ez herri urratxen, ez naparroin ezen. Exitoa ez, agakasta bai. Agakasta. Arrastaka egitiko zen. Agakastaka, agakasta egin zen, ez nuna ekatzitze guamearen biziola. Ba, hemen ondo duzu. Teniente Iturriaga. Bai, Unai. Teniente Iturriaga. Unai, nire nuota. Eta berak, teninteak proposatu behar dizu kantu bat egiterako argumentuak. Zuk kantua egin barazu teninteak esan dako hitzekin. Bai, Tuterako Guerra Zibilak kantu bat nahi du. Tuterako Guerra Zibilak? Guerra Zibil etu dela. Se le garde espile, zitule. Bai, Unaiek mago izizu, abia puntuak eta zuk horrekin inbarko zu kantu. Baina, Unai ere pikoloa izan da. Unai, pikoloa. Ba, hiper pikoloa. Zuk pikoloa egin barri ez letra, kantuan. Bai. Dudan jarri juntzu, eh? Ulertu du bintzat. Eta, nire horrek egin dut bestia. Konjepa. Zidube konjepa. Muntxada, muntxada. Lehen jaulkian ez da egin bedo, eh? Zidubek ez izte buamiak. Argumentua da nire sintesia. Euskarrak ez dira gotak zizte. Euskarrak etako lokitzetako jotxekin, ez egin behar. Ez egin behar. Txinbartan hori bilasin. Ni ere hemen nago, kaixo, kuku. Baila doliden sortu, ta etzaik damutu. Ziur zuk ez duzula, ura ezagutu. Bihotz mina hundiakin, naiz hemen lekutu. Hango itxasoari egiozu kantu. Eta hainbertzen negar utxatxutx egin hondoren haranon eskoak legian sartu gabe baiat doliten hainbat atxekabetan negar egin ondoren tantaz-tanta negar sinigar haranon itxasoa hosatu dute. Tuteran bada zerbait, ez dana normala. Ikastola bat bada, antinaturala. Asko ez dira baina, dakit badirala.
Tutera Euskal Herria balitza bezala, kantu zadierazi oker dabiltzala. Schachtu, Tuteran, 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 nicht da, bist du da, alleine kochen und ja da. Aber Tuteran, Bertsua iage, jarri iage. Telefonikoa hilin dugu bila. Naizta kuarteli joan, naizen tenientea. Etxean rebelatzen, azizait jentea. Emazteak diosta, alden du zaitea. Ez du miresten nire pistola tentea. Egiozu kantu bat, baina pikantea. Aia, mutik, jarri hasi.